Begiratu edozein komunikabideak, begiratu telebista, begiratu edozein lekutan teknologiak ipintzen ditugunean eta batez ere nerabekin lotzen dugunean dena da eskorra. Dena da arriskua. Dena da gero eta txarrago. Dena da horrela, ez da? Eta zurrunbilo batean sartzen gera eta bat batean agertzen dago eta egin dut hau leku askotan eta irakasle askotan familiekin eta hitz berdin berdin berdinak ateratzen dira. Orduan, zerbait dago atzean. Ezta? Gure gizartek zerbait bidali digu eta gu jan dugu. Ez dut esaten hau ez dela horrela, zen eta badau. Baina badau beste aukera batzuk. Eta gainera oso aukera positiboak direnak. Eta horri buruz da, eta hau da nire helburua da, alde batetik ikustea, ezta? Matxismoa, sexismoa, ez da, interpretatzen dela eta islatzen dela interneten, baina modu berdinean badauz aukera asko. Eta gainera mundu honetan, ez da? Baina batez ere eraberikiko egin dena da, oihartzun sozial oso negatiboa. Jauzi eginda haiengan eta ez dugu ikusten posibilitateak eta oportunitateak. Eta gainera pentsatu, ez da? Nerabetasuna zer den eta, bueno, haurtzaroa zer den, ez da? Azken finean, gure gu, ipiniko gara gu, bale? Lehenengo gu. Ikasten genuenean ez zegoen erasorik, bai, den, oza, klase, oza, segurunago, klase guztietan. Ez zegoen, ez zeuden erreferenteak, eta orain goaz gure erreferenteak, deno iragan bateko gu, eh? Eta ojito kuidao ipintzen badugu bakoitzaren erreferenteak. Claro, nireak dira fisika o kimika. Claro, pasaden egunean nengoen pues ari prestatzen formakuntza bat eta honekin lotuta eta fisika o kimikako kapitulo bat ikusi neban, non bortzaketa bat gertatzen den eta normaltasun osoz hartzen dela momentu hori. Baina normaltasun osoz. Eta, bueno, Lehenengo sentimendua lotza izan zen, zeda, oi dios, nik hau ikusten neban, ez da? Baina bai, ikusten eta nik dena jaten duen, baina hori normaltzat hartzen duen, seguru. Ordan denok izan ditugu erreferenteak, denok izan ditugu idoloak, eta gainera, eta batez ere eta berizikin erabekin lan egiten dugunean. Segurunez, hemen gauden guztiok zerbait egin dugu, gure gurasoei gustatu ez zaiena. Seguru. Eta, bueno, eta gure irakaslei, ia denok, oza, ia denok, denok egin dugu, ez da? Orduan, denok izan dugu iragan bat. Ez da, bakoitzak izan duen, bakoitzak, generazio bakoitzak izango ditu, ipini ditu batzuk, zen eta nire, ipini ditu nire referente batzuk, ez daude, ez dakit, generazio, ipiniko beharko genuituzke, segun eta zein generazio murgitzen garen, pues erreferente desberdinak, baina lehen enekok ekarri ditut adibidez erreferente batzuk. Laurogeiko erreferenteak adibidez, ezen motatako ipuñak irakurtzen genituen, eta ezen motatako erreferenteak zeuden momentu hortan. Orduan, egia da denok irandagan bateko gula. Nik adibidez 20 garaikoan naiz. Eta ni beti pentsaten dut, ezta? Ni 20a erabiltzen nuenean eta nerabean nintzenean, nik ez nuen sentitzen gure nerabek sentitzen dutena orain. Hau da, nire gurasoek bazekiten nik 20a erabiltzen nuela, baina ez zidaten ez da kontrola ezarri, ez da hau ezin dozu erabili, o zein txarto dauden gauzak. Ezaten zidaten beste gauzen gatik, baina ez soilik 20a erabiltzeagatik, ez da? Baina orain sortu da, ez da, diskurtso bat, non, jo, begira zer erabiltzen duten, begira Instagram, zertarako behar dutez, eta jo, daude une horotan, hortan, adikzioetan, engantzatuta, ostras, bat, denok egon gara engantzatuta, seguru, pues, Teresai batera, abesti batera, eta ikusiko beharko genituzke gure, oza, gure iraganeko abestiak baita ere, ez da? Zer, eta orain erregetonarekin sartzen gara asko, baina ojito cuidado con Marco Amaral.